Vale. Ongi etorri eta eskerrik asko gaurko saiora hurbiltzeagatikan. Gaur edukiko dugun pelikula Emakumeen plazerra deitzen da, edo jatorrizko bertsioan Female Pleasure. Eta pelikulan solasaldian da parte hartzeko, gaur gonbidatu badaukagu, saioro bezala, gaurko kasuan Laura Muelas de Ayala da, antropologa, murtziarra, eta gaur egun EHUn doktore tesia garatzen nahi da, eta bere doktore tesia da praktika feministak plazerraren inguruan. Eta iruditu zitzaigun ze pertsona egokiagoa solasaldirako bera baino, eta utziko diot pixkat pelikula hitz egin dezan, da aurkeztu diezagun pelikula. Bueno, ongi etorri Laura, eta eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, gonbidatzagatik, bagerari eta handerri. Female Pleasure ikusiko dugu, da Barbara Miller suitzarraren dokumentala, eta, kontatzen dira, Japonia, India, Londresko somaliar diaspora musulmana, Brooklyngo komunitate jasidikoa eta Europar klero katolikoaren bost emakumen esperientziak. Eta, plazerra edo sexualitatearen inguruan da, edo plazera lortzeko edo sexualitatea gozatzeko zailtasunak igual kontatzen dira gehiago. Baina, ez nuke askoz gehiago ezango, eta igual utziko dugu gero denon artean hitz egiteko. Eskerrik asko. Hori, Laurak esan duen bezala, pelikula eta gero solasaldia edukiko dugu, orduan eskertuko genizuke gelditu, eta pelikula denon artean komentatuko dugu ondoren. Eskerrik asko eta gozatu pelikulaz. Eskerrik asko, solasaldira gelditu zeten guztioi. Beti berdin esaten dizuegu, solasaldia denon artean konpartitzeko ekintza bada, orduan edozein komentario edo balin badokazue, besoa jaso eta zurinek gerturatuko dizue mikroa, eta gogoratu mikroarekin hitz egin behar degula streaming bidez eskaintzen dutelako solasaldia, eta gaur gaina badakigu streaming bidez jendea ikusten daukagula, orduan mikrora hitz egin behar dugu. Vale. Nola normalen entzaten inorrek ezer esaten hasieran, galdera bat egingo diot Laurari, egon gehalako hitz egiten pelikulari buruz gaurko saioa prestatzeko, eta egintzen nidan komentario bat pelikulari buruz, eta gaur berriro ikustean ziurtatu dut horrela dela. Pelikula guztian ez da feminismo hitza erabiltzen, eta hitz egin genunean, gutxi gora bera ulertu nizun, zure ikerketa feminismoaren inguruan eta feminismo mugimenduak eta plazerraren inguruan da. Nahiko nuke hori, pixkat egin zenidan gogo eta hori edo denokin konpartitzea iruditzen zaitelako izango dela aberasgarria denontzeko.
Bai, bueno, nik ikusi nuen pelikula lehenengo aldiz, claro, bakarrik izenburua eta trailerra uste dut ikusita neukala, eta, claro, izenburua da emakumeen plazerra, eta justo nire doktore tezia, ba, plazer, bueno, praktika feministak plazerraren inguruan. Orduan ba, bueno, nolabait, pentsatu nuen, bueno, momentu batean edo feminismoa kontzeptu giza, mugimendu giza, bueno, dena delakoa agertuko zala. Eta, bueno, harritu nuen momentuan, eta, bueno, nik badaukat ideiaren bat zergatik izan daiteken hori, baina bai, hori izan, ezakit, ideia bat. Bai, Nik ere badaukat beste ideia bat, eta gero behiratuko dugu berdina den. Baina lehenengo zu. ba, gauza desberdinekatik izan daiteken, ez? Nik uste dut lehenengoa edo gauza bat izan daitekela, ba, adibidez, azaltzen diren historia guztiak, ba, erakusten dira emakume desberdinak leku desberdinetan bizitzen edo esperientziak oso gogorra jasatzen, eta aldi berean ateratzen dira egoera horretatik bueno, de modu batean oso individuala, ez? Osea, bakarrik somaliarrak aipatzen du, bueno, nik hau egiten dut, nire, bueno, emakumeen gana eta emakumeei zuzenduta, eta nire erreferenteak emakumeak dira, baina da bakarra hori esaten duena, ez? Uste dut, igual oker nago, baina da bakarra komunitate, osea, emakumeen komunitate hori nolabait, ba ez dakit, bultzatzen duena. Eta nik uste dut igual hori izan daitekela como arrazoi bat, ez? Osea, bizigaren gizarte individual batean, nun garrantzitsuagoa da igual ba, esfortzu pertsonal hori sustatzea, kolektibitasun bultzatzea baino. Bueno, hori izan daiteke ideia bat, baina hipotesi bat da. Bai, izan daiteke. Ez daukagu Barbara Miller hemen galdetzeko zergatik egin zuen horrela. Gaur, hirugarren ikustaldian konturatu naiz, bueno, zuzenduko diazu horrela ez baldin bada, baina feminismoa nik hartzen dut pertsona desberdinen berdintasunaren aldeko mugimendu bezala. Eta bukaerako diskurtsoetan bai aipatzen da emakumeen plazerra eta emakumeen gorputza gizonezkoe, bueno, judutarrak esaten du, ez? Emakumeen gorputza, gizonezkoen gorputza bezain zerutiarra edo jainkotiarra edo justo hitza, bai, Rudoshenko, bueno, Rokudenashikok ere esaten du, ez? Bere gorputza ez dela lizuna, gizonezkoena ez baldin badale lizuna. Orduan, bai egiten ditu paralelismo horiek gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren alde. Eta nik uste dut zuzendariak nahita egindako apustu bat dela ez erabiltzea feminismo hitza pelikula guztian oso barneratuta daukalako berak gizartea feminismoa izan beharko lukeela, eta pelikula zentratu nahi zuelako bost emakume horiek, bost erlijio desberdinetakoak diren emakume horiek jasa dituzten bortxa desberdinetan. Eta feminismo hitza sartu izan balu, agian pelikula desbideratu egingo litzatekelako jendearen pertzepziotik. Ez dakit, da
zu bota dezun ideia bat, eta nik beste bat. Ez dakit, erosten diazun, biak izan daitezke, edo hirugarren arrazoi bat, edo ez dakit. Bai, nik uste dut arrazoi dezula, nahita egin duela zuzendariak feminismoa ez apaitzea, hori nahita eginda dago, obviamente. Bai, kontua da, claro, berak azpimarratu nahi du, ez, denbora guztia, emakumen alduntze hori, ez, edo emakumen placer sexualerako eskubidea, ez? Baina, karo, feminismo hori gabe, placer sexualerako eskubidea ez tan izango munduan edo gure historian. Orduan, claro, feminismoan 3. hamarkadatik ona bere aldarrikapen nagusietako bat placer sexuala izan da. Orduan, hori ezapatzea arraroa da. Izan daitezke, eta ez daukagu Barbara hemen, orduan ezin dugu jakin, baina, bai. Betikoa, edozein komentario baldin daukazue, eskua altxa eta zurinek gerturatuko izue. Nik, Carmenek zeo zer esango digu. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko pelikula hau aukeratzagatikan. Zaila da hitz egitea pelikula hau ikusi ondoren, niretzako behintzait, batez ere zati batzuk. Beste batzuk, pixkat inoxoak iruditu zaizkin, niri. Izenburua, emakumearen plazerra, ez nuna espero, emakumearen desplazerra izan beharko luke, edo emakumearen plazer eza, edo ez dakit nola, baina ez, emakumearen plazerra ez. Dakizu aiza iruditzen zaizuen? Bai, nik gauza bera pentsatu nuen. Berez nire galdera zuei egiteko zan, zuek ze pentsatzen zenuen, ze espero zenuen, pelikula ikusi baino lehen eta gero ze hausnarketarekin geldituko zineten ze berez, plazerra oso gutxia azaltzen da. Oso gutxi, ikusi dezakegu, ez, momentu batzuetan, beraiek ospatzen ari dira, edo aldarrikatzen ari dira, edo, baina plazerra bera ez da azaltzen, azaltzen dira plazerrara iristeko oztopoak, eta zapalkuntza guztiak, eta hori guztiak, baina plazerra bera oso gutxi azaltzen da. Eta gero, nik uste ere egiten dela oso gauza, eta igual da arrazoi horietako batengatik feminismo hitza ez erabiltzeko, ze feminismoak beraz gauza, esango duan gauza asko kuestionatzen du, eta izan da adibidez maitasunaren kontzeptua edo erabilera, ez? Pelikula guztian maitasuna iaia jartzen da, ez dakit, paralelismo, egiten da plazeraren eta maitasunaren arteko paralelismo bat, ez dakidala nola justifikatu hori, ze, emakumen kontrako indarkeriaz ari bagara hitz egiten, maitasuna erromantikoa eta bikoteak izan da emakumen zapalkuntza nagusietako bat. Así que, ez dakit, ze pentsatzen duzuen. Bai, justo baina, gai hori ere etara nahi nuen, pelikulan zehar hori, momentu gero ikusten dugu, 5 pertsonaiek dauzkate edo eduki dituzten arazoak beraien plazerrean edo sexualitatearen garapenean, baina ia denak, 3 bukatzen dute maitasun erromantiko ñoño batean. Eta nei hori ez zait bat ere gustatu. Adibidez, monjaren senarra eta umea azken momentuan hor agertzea, ez dakit zer gehitzen dion. Japoniarra
maite mindu dala abestia egin dionarekin, pues, plazerrearen inguruan neri bintzat ez dit ezer aportatu. Indiako historioan bai hasieratik ikusten dugu gizon batekin ezkondua dagoela eta oso zoriontsua dela, ezkondu zen, no, ez behartu zioten gizonarekin, baizik eta berak nahi zuenarekin, eta bere gizonak babesten do, bereak egiten duen guztia, eta baina bai iruditzen zait justo historio hori eta Love Matters edo fundazio hortan egiten dutena ere da maitasun edo ohiko harreman, bikote harremanak potentzializatzeko edo babesteko elkarte bat. Egia da, indiar kultura oso desberdina dela, justo hasieran ez dakit apaiz deitu, baina bueno, monje horrekin daukan diskurtsoan edo eztabaidan bai agertzen direla beste sexu joera batzuk galdetzen dio, eta lesbianak edo gehiak edo hoiek zertatzen dio, hoiek mendebaldeko gauzak dira, hemen ez dago horrelako ezer, eta hori bai agertzen da pelikulan zehar beste puntu batutan ere. Nik bai zehozer atxakatuko beharko banioke edo nunbaiten hankamotz geldituko den izango zen hori. Maitasun erromantiko heterosexuala saltzen digula eta ez zeukala sartu beharrikan, nik uste dut, beraien bikoteak ezagutuko ez bagenitu, historioa jarraituko zen igual izaten, eta askoz unibertsialagoa izan litekela usten dut, baina hori da nire pelikula propioa. Ez dakit, ador zauden edo ez. Bai ados nago, baina baita maitasuna gure gizartean bihurtu da oso universal. Ez, edo ematen du igual Indian edo beste toki batzuetan nun ezkontzak nola esaten da adostutakoa direla eta ba igual maitasuna subversibo izan daiteke, bueno, bai ala ez, osea, bai, igual bere zure familiaren kontra eta arau sozial guztien kontra ari zarela, ba igual subversibo izan daiteke, zuk aukeratutako norbaitekin ezkontzea, ez? Eta ez familiak aukeratutako norbaitekin, baina nik uste diskurtsonekin ere kontuz ibili behar degula, ze Indian berez dago Bollywood, eta Bollywoodek Hollywood baino pelikula asko egiten du, kriston industria cinematografikoa da, eta Bollywooden pelikulak maitasun erromantikoa topera da bil. Osea, eske pelikulaz pelikula ikusten da, ia trama nagusia edo bakarra da maitasuna, eta maitasuna mendean ezagutzen dugun moduan. Orduan, ez dakit ze puntutaraino, maitasun pentsamendu hori, Mariluz Estebanek esaten duen bezala, ez dago Indian beste tokietan bezain garatuta edo orduan ezakit, osea, igual kontuz ibili behar degula ere subversio horrekin, eta, bueno, igual subversibo izan dateke modu batean, baina beste modu batean maitasunak ditun gauzen artean, bada generoaren zatiketa hori, nun emakumeak dira modu batean, gizonak beste modu batean, komplementarietatea ideia hori ere bai, heterosexualitatea, orduan ez da inosente edo ez da oso subversiboa, ze beste gauza batzuk ere ez dakit agintzen ditu edo. Beste gauza bat pelikulan
Eta konturatu nahi zela, gaur, noa, etxean eta, bueno, iaz zinemaldian ikusi nuenean, enintzen konturatu hortaz, eta, bueno, hori daukagona behin baino gehiago ikusteak pelikulak, noa, ona gatozenerako, da, azaltzen dian tekstu sakratuetarako tekstuak. Noa, nik gaur arte ez nintzen hortaz jabetu, azaltzen dira bost erligioetako tekstu desberdinak, baina tekstu desberdinak beraien artean oso antzekoak dira. Osea, ia berdina esaten dute. Eta behin baino gehiago, bai nik usten dut judutarrak eta bai musulmanak esaten dute. Liburu hauek, bai Tora eta bai Korana direla gizonek idatzitako testuak, ez diela jainkoaren testuak. Eta horrek ere iruditu zait, pelikula guztian ematen diola osotasun bat, pertsonai desberdinek gauza berdinak esatea, eta testu sakratuetan atal desberdinetan agertzea ia parrafo berdine egin zait oso deigarria, horren desberdinak izan hasiera batean diran erligio edo kulturetan emakumeak hain modu berdinean sailkatuta egotea. Bueno, suposatzen eta dozean gozeala, baina komentarioren bat edo egin nahi balin bezu honen inguruan. Bai, ados nago, eta gainera beraiek azaltzen dute oso ondo, ez? Azkenean gizonek idatzi dituzte liburu horiek eta beraiek interpretatzen dituzte, eta bueno, baina liburu horiek bai desberdinak dira, baina ez hainbeste, osea, bere garaian oso kultura gertukoak ziren eta jarraitzen dute leku batzuetan. Orduan, ez dira, osea, batzutan pentsatzen dugu oso desberdinak direla juduak, katolikoak, musulmanak, ez dakize, eta errotu, osea, sustrai berdinatik ia datozte, así que ez da hain arraro, ez? Eta bueno, osea, nik ere pentsatzen nuen, adibidez, ez naiz gogoratzen izenaz, baina emakume indiarrak esaten du momentu batean, Bitika Jadabek, esaten du momentu batean erlijioak dala munduko hiltzailerik handiena, ez? Bueno, erlijioak eta beste gauza batzuk kontua da, eta ez da esaten ere, esaten da patriarkatua oso modu abstraktu batean, baina maskulinitate bera, eta maskulinitateak oso utzi kuestionatzen da pelikulan adibidez, eta berez maitasunaren kasuak azaltzen, eta hori nik uste ez dakit nola bait, sustatzen duela heteronormatibitate modu bat, ez? Eta, bueno, hori da igual, zuk esan dezun bezala, pixkat, bai. Bai, bueno, pelikulaz gain, zuek egindako komentarioz gain, ideia pila da bizkit, eta ez dakit nondik hasi. Bueno, hasiko naiz maitasuna hitzengatik. Nire ustez, emakume hori da judutar ortodoxa ingururtakoa. Eta bera garrantzia handia ematen dio bere hizkuntzan ez dela existitzen hitz hori. Hitz horrek esan nahi du ez bikote artean, ez da guraso batek ez diola bere seme-alabari esaten, eta inoiz ez seme-alabak gurasoei, ez gurasoek, orduan iruditzen zait, hizkuntza oso motza, sentimentu adierazteko biden bezala. Eta gero ez dakit zuek hizketa egin dezuten bitartean ere beste ideia asko etorri zaizkit. Iruditzen zait feminismo aldetik, esan nuke gizonezkoekin kontatu behar da, berdintasuna iristeko garbiena ikusten da Indiako neska hortan, ezta? Eta niri gustatu zaitena izan da, hor pankarta batzuk eratzen aizian, eta komentario etzean garbi ikusten, baina satisfazioa, errespetua, maitasuna, hitz asko agertzen zian, eta beraien elkarrizketa egiten aizian hor lanen, elkarrekin ari zian horien artean, esan dute, beida zenbat hitz ditugun plazerrako.
Eta gero, beste puntu bat oso interesante iruditzen zateala, nire ustez, emakume guzti hauek, egia da burruka bat batzunta oso personala da eta bakarkakoa izan dela, baina plazerran aurretik dago askatasuna. Askatasun bat ez badago, eta ez badago lortzen askatasuna, gero eskubideek ez daukagu plazerra aukeratzeko. Hori ere iruditzen zait oso ideia potentea izan daitekela pelikula hortarako. Bai, guztiz adoz, bai, nik ere fijatu naiz hitzoietaz eta esan duena, zenbat hitz plazerarako. Bai, eta askatasunaren ideiarekin ere ados nago, eta beste gauza bat igual ni pixka bat egin dit, igual hemen beste gauza bat sumatzen dut, edo falta sumatzen dut, izan zen, azaltzen diren arazo guztiak estrukturalak dira, ez, erlijioa, kultura, azaltzen da nolabait oso zutabe handi batzuk emakumeen gainean daudenak, baina gero irtenbideak edo konponbideak beti individualak dira. Ez dakit, judu ortodoxo horrek adibidez berak esaten du. Nik pertsona publiko bat bihurtu izan behar nuen askatasun hau lortzeko, ez? Eta nik uste denek edo ia denek aipatzen dute askatasun ideia hori dala pixka bat komunitatearen kontrakoa, ez? Orduan, komunitatea beti azaltzen da leku batean nun azke izateko beti iez egin behar dezu komunitate horretatik, eta alternatiba beti da individualismoa, zure pertsona bakarka garatu alizatea, eta inoiz beste komunitate mota bat. Eta hori, igual interesgarria izango zen, komunitatearen, ez nahi dugun komunitate hori itzita, baztertzailea eta baizik eta beste komunitate mota bat. Adibidez, emakumeen arteko elkartasuna edo beste edozein, somaliar bakarra egiten du hori, baina besteak ateratzen dira entzierro horietatik bakarrik bere medio propioengatik eta bere testigantza dira, eta testigantza bezala nik ez dut zalantzan jarriko inoiz, baina zuzendariak, eta nik ardura hemen jartzen diot zuzendariari, ez? Berak aukeratu du ze kontatu eta nola, ez? Eta orduan, kontatu konponbide hori bakarri edo ia bakarrik individualtasunaren bidean edo bidetik lortzen dena, igual. Bai, erabat ados, egia da, komunitatean ikusten dugun aldaketa bakarra da Keniako Masai komunitatean. Alde batetik ikusten ditugu gizonak biltzen direla eta beraien artean eztabaidatzen dutela, eta eztabaidatu dutela ablazioa ez dela praktika oso egokia, konturatu dielako beraien plazerrak gutxitzeko balio dola, hori ere azpimarratzen dute, ablazioa txarra da gizonentzako, plazer gutxiago sentituko dugulako. Berriro ere gizontasuna erdian, baina komunitate bezala ematen du erabaki hartu dutela praktika horiekin ez jarraitzea, eta gero ikuste ditugu emakumeak ere beraiek bakarrik bilduta, eta ere komunitate bezala erabaki hori hartu dutela, beraien ondorengo belaunaldiak ablazioa ez praktika. Nik uste dela momentu bakarra komunitate aldaketa hori nabaritzen dala. Baina egia esan beste errealitate guztietan oso
individuala da, eta erabat ados, baina daukagu beste, bi, bat eta gero pasa. Bai, bueno, nien nago ados zurekin, txirikatzen ator. Bai, gizonezko elkartu dianean Afrikako Somalian edo Kenian edo dana dela, ez dute esan ablazio txarra da, ona da gizonak gehiago gozatzeko, alderantziz. Esan duna izan da, gizonezkoak ez dakizute zer dan ablazio egingabeko emakuma batekin sexu harremanak izatea. Nik uste da askoz ere interesantegoa dela eta aberatsagoa. Emakumeak plazer gehiago sentitzen dut, ez dakizuzuk ze hona dan hori jasantzea, hori ikustea, hori bizitzea. Hori da nik. Bai, zehatzago, hori da nahi nuen esan, zehatzago esan dezuzuk ni baino. Bale, ba. Bueno, eta gero, komunitatea esaten naizela eta pelikula behin ikusi dut, ez dut 3 aldiz ikusi edo hausnarketa gehiago egiteko, konbentutik pasatako emakume horrena, kontutan izan behar da bortxatu izan dela. Bortxaketa bat jasatzea izugarria dela. Eta bada momentu bat, emakume talde bat dago, eta dena monjaitxura zuten, konbentutik ateatakona, eta ari dia talde bat egiten, orduan, gero ezkontzeko eta nik uste dut, bortxaketa hori, jasandun hori, horrez agertzen, baina lan psikologiko luzea, orduan, badago, modu batea igual oso harin, baina badago beste elkarte batzuk agertzen dira, bakarrik ezin dira gainditu historio horiek. Bueno, nik esan nahi duena da filma orokorrean oso nahi iruditu zait, batez ere egiten duen salaketagatik. Ni ere zuekin ez nago ados kritika egiten diozulako nire ustez gehiegi. Nik uste dut goraipatuko nuke eta gustatuko leitzaiake jende askok ikustea pelikula hau. Hobea izan ziteken eta sakonagoa izan ziteken, eta agian nik uste dut gure ikuspegiera izan daitekela oso mendebaldekoa, kritika egiterako orduan. Gero, nik uste dut komunitatea eta individua ere agian ez nago erabat ados. Nik uste dut kasu guztietan gehi edo gutxiago komunitatea saltzen dela. Ez dut errepasoa egingo. Adibidez, indiarraren kasuan oso bera kolektibo bat dago lanean, gainea egiten dute proselitismo lana interneten, gero kalean ere egiten dute, orduan barrundik ari dira saiatzen gizarte hori aldatzen. Orduan hor komunitate aldaketa zuzena da. Gero, eta beste kasu batzuetan ere bai. Gero nik uste dut, niretzat oso baliagarria da zeren horrelako, nik esango nuke sektatatik, bere konotazio guztiekin, sektak duen konotazio guztierekin, ateratzea oso zaila da. Izugarri zaila, eta merito handia du. Eta ateratzen direna salbuespena dira. Orduan, hoie gainea dira salbuespenak ez direna bakarrik beraie salbatu. Baizik, ia denak, gero idatzi dute horri buruz, diskurso nagusi aldatu ahal izateko. Orduan nik uste dut, nire ustez behintzat, lan sakona dago pertsona hoiengan, eta pertsona horiek ez dute usten ni salbatu naiz, eta gero harreman halako moduko bat izan dut, edo arautua, arau nagusia jarraitu dut. Nik uste dut hori pastelaren ginga bezala jarriko nuke, baina pastela asko handiagoa da. Nik uste dut pastela dela errebindikazio izugarri bat, salaketa izugarri bat, gaur egun munduan gertatzen diren gauzetaz, kultura desberdinetan, erlijio desberdinetan, eta beraiek esate zuten bezala, hau dela ez dela arazo puntuala, baizik arazo globala da. Bai, noa da, arrazoia daukazu.
bakoitzak daukagun ikuspuntua da oso norberarena, eta egia da agian nik eskatzen diotela pelikulari gehiago iruditzen zaitela, joan zitekela haratago. Globaltasuna hartzen baldin badegu oinarritzat, egia da, pelikula hau mundu guztiak ikusiko balu eta kontziente izango balitz, aurrera pausu asko emango liatekelako, batez ere, depende hasierako puntua nun dagon, eta niri pelikula asko gustatu zitzaidan, bai lehenengo aldia ikusi nuenean, eta baina tira egiteko, azkenean ari desberdinak hartu behar dituzu, eta bai iruditu zintzaidan izan zitela hori tira egiteko ari bat. Bi komentarioi buruz zeo zer esan nahi bali madezu. Bai, ni precisamente puntu occidental hori zan gutxiago gustatu zitzaidan, Osea, nik uste dut nire kritika dela gehiago oso occidentalizatua dagola, ez? Eta adibidez, azaltzen diren pertsona arrakasta dira. Osea, bai, hori ezan nahi dudana. Arrakasta puntu bat eduki dute. Liburuak idatzi dituzte, edo pertsona publiko bihurtu dira, edo dena delakoa. Nik igual, eskatzen dudana igual antropologiko puntu hori daukadalako, ez? Eta da, jakitea adibidez, komunitate judu ortodoxo horretan zer gertatzen da? Zeintzuk dira emakumeen arteko erresistentzia, eguneroko erresistentzia, ze fijo egongo direla. Edo zer gertatu da atera diren pertsonekin eta arrakasta ez duten, euki ez dutenak, ez? Nire pelikula, garrantzitsua iruditzen zait, eta iruditzen zait baliagarria jendea gauza honetaz hitz egiteko. Eta, hortik honekin nila pozik, baina, puntu honekin eskatuko nuke igual beste gauza batzuk, baina hori ez diekentzen balore beste gauza batzuei. Bai, ez dakigu Barbarak zer filmatu zuen eta zer eduki dagien, agian urte batzuk barru emakumeen plazerra 2 kontatu gabeko istorioak edukiko dugu, baina zoritxarrez ezin dugu jakin. Eta zoritxarrez ere, ordua gainera etorri zaigu, Koldo Mitxelena itxi egingo digute. Eskerrik asko etortzeagatikan, solasaldia horren parte hartzailea izateagatikan, eta gogorarazi urrengo 2 saioak izango dira apirilako 23an, Personal Affairs edo arazo pertsonalak pelikularekin, eta kurtsoa bukatuko degula maiatzak 12an Tomboy pelikularekin. Eskerrik asko eta hurrengora arte.